Gabon, urra hunditan zaudete, eta eraso sexistak datozkigu burura. Kasu bat bereziki, duela 2 urtekoa, La Manadaren kasua. Gizartearen gehiengoarentzat bortxaketa. Epaileentzat berriz sexua abusua. Duela 2 urte gertatu zen, eta duela 2 hilabete iritsi zen epaia. Horrek inoiz ikusi ditugun aldarri indartsuenak eragin zituen, jendartea haserrarazi zuen. Egungo testuingurua horixe da, baina egunero daude halako edo antzeko kasuak. Lehenengo aldiz gertatu zitzaidan 12 urterekin, etxean. Ez zen etxeko pertsona bat, baina momentu horretan gure etxean bizi zen pertsona bat zen. Eta bigarren aldiz nire gertuko lagun bat izan zen. Daude gauza batzuk oraindik ez ditudanak gogoratzen. Bai gogoratzen dut nola iritsi nintzen etxera eta berari mezu bat bidali nion. Eta nik esan nion bortxatua sentitu nintzela, eta bortxatu ninduela, eta bere erantzuna izan zen nik bilatu nuela sexu harreman hori. Parrandanatan nintzen, eta bakarrik jetxe nintzen etxea. Portala iristeakoan, bizkarrez negola, kontatu nintzen erroenak alatzean. Pertsona horrek eutsi zian. Eta buiak hasi nintzen ikusita zerbait pasatzea posible zala. Jointzian, isiltzeko. Buiaka jarraitu nun, buia asketaren nintzen daldintzun, korrika. Lehenengo gauza, berak ez dula izan inungo ardurik gertatu zaion hontan, hau da, inungo ardurik hori oso importantea da azpimarratzea, bere gorputzaren laguna egiteko eskubidea daukala, konpartitzea gertatu zaizuna, baina ez modu obsesibo batez. Azken fina modu obsesibo batez konpartitzen bada berriro biktimaren paper edo rol hortan, asko elikatzen dugu, gertatutakoa. Esaten dute 3 emakumeetatik batek sufritzen duela bortxaketa bat. Beraz, 3 gizonetik batek egiten ditu bortxaketak. Ezetza da beti, eta nik sinisten dizut. Azken aldian ozen entzun ditugun aldarriak dira. Ez sinistea eta erruduntasuna dira emakumeengan gizarteak jartzen dituen harririk pisutsuenak. Askotan sentitzen dut beldurra, nire egunerokotasunean, gehiago gauez baldin bada eta etxera bakarri baldin banoa, baina badakit ez dela erreala. Badakit gizarteak sortutako beldur bat dela alde batetik eta bestetik niri gertatu zaizkidan episodio edo hauen ondorioz beldur gehiago sentitu dezakedala edo bai daukadala hor oraindik beldur bat. Uste dut ere beldurra ona dela zentzu batzuetan, alerta jartzen zaituelako eta erantzun bat emateko prest zaudelako beldurra sentitzen duzunean. Gure gorputza gure etxea da, gure intimidadearen esentzia. Orduan bortzaketa bada, edo sexu eraso bada, gure gorputza lapurtzea. Lapurtzea modu bortitz batez. Eta horrek dituen ondorioak izugarri latzak dira. Nik uste bai bizizan nuela depresio oso luze bat. Ez nuen inoiz nire buruaz beste egiten saiatu, baina bai egiten nuela mina nire buruari. Badago pertsona batzuk egite dutela janariarekin mina, eta nik egiten nuen nire gorputza mozten edo ez dakit nola esan. Eta ez dakit, bakardadea da oso gauza zaila. Eta jendearekin
egonda ere bakarrik sentitzea, pues, nik uste nire bizitzaren erdia pasadu dala oso gaizki, 12 urtetatik 22 urtetara pasadut oso gaizki, depresioarekin eta antsietatearekin, eta nire burmuinak ahaztu dituela egoera zail asko. Ustez leku seguruan eraso zion lagun zuen gizonezko batek Magiri. Izena eta irudia gorde ditugun beste emakumeari aldiz, festa girotik itzultzean eraso zion ezezagun batek. Baina biek ala biek izan dute gerora beldurbera. Gizarteak epaitzearen beldurra, gizarteak fokoa eurengan jartzea, eurak erruduntzat jotzea. Eta prozesu honetan zer uste duzu dela zailago edo gogorragoa? Erasoaren momentua bera, edo ondoren datorren guztia? Inguruari eman behar zaizkion azalpenak, herrian sinisten zaituzten edo ez, ikusteak? Ondoren datorrena dudik gabe. Bai. Zuna inguruan? Duela 10 urte gainea, sintzazioak agatzak ezberdina ziala, herrian bertan ere. Eta beldur hori sinistuko izuten edo ez, kulpa batako izuten edo ez, merezita zen edo ez. Denbora guztien dezu bueltaka, gurasoi errua batako dioten edo ez. Ez, zure erabakiak juzgatuko dituzten, nola emango diozun buelta, noiz hasiko zen berriz parrandan, nola hasiko zen parrandan. Azkenean hasi behartzea erabaki pilo bat hartzen hortik denbora luzera, denbora baten hori pasa zaizulako. Nire egoera izan zen lagun batekin eta oso egoera seguru batean niretzat. Nik uste nuen oso segura nengoela egun horretan, berarekin, toki horretan, askotan egiten genituelako horrelako planak, baino gertatu zen. Nik uste zaila dela maite duzun pertsona bat gauza, horretaz akusatzea. Bakizulako jendeak ez duela normaltzat hartuko eta beraz kuestionatuko zaituela edo ez zaituela sinistuko. Eta nik uste hori dela arazorik handiena. Jendeak ez duela sinistu nahi bere inguruko jendea bortxatzailea dela eta maite duzun pertsona bat hori egiteko gai dela. Orduan nik uste ez nuela kontatu alde batetik horregatik. Bortzaketa edo eroso sexual asko, gehienak familiaren testu ingurunean ematen direla, orduan horrek dauka gero pentsasazu familiarekin egon behar duzu, hasieran etxera usartzen esaten ez zer gertatu dan, ze kalean baldin bada eta errezago esaten da, familiaren barruan baldin bada ez da esaten egin errez. Ni bortxatu ninduten 12 urterekin lehenengoz, eta gurasoi kontatu nien 22 urterekin. Orduan pasa izan ditut 10 urte, gurasoi edo familiakoei ezer kontatu gabe. Urrengo egunetan, telebistan eta ezan, tokipi batetan eta ezan, egunkarian, toki guztitan. Berez gurasoak esan ziaten ez ikusilako ezer, zen euskalo zer komentatzen den. Baina, sartu nintzen eta ikusten ditu ni komentarioak, hoi gurasoen errua zala, nola uste zioten eskagazte bat etxe bakarri juten. Debate bat intzan, ere telebistan horren inguruan, eta jendea komentatzen, emakumea komentatzen, ikusi behar da nola zijoan jantzita, eta holako gauza pilo bat, edo gero denborarekin jendeak initzeiten, esan zieten, esken nik ikusi nizun bakarri juten etxea. Esatzen eta, horrekin esan nahi duzun. Zer sentitzen da horrelakoetan, sofan eserita eta zure kasuari buruz hitz egiten daudela ikusi? Jendeak ze askatasuna dakan zu epaitzeko. Epaitu beharrean erasotzaia, aizian epaitzen zergatik nijoan bakarrik etxea zeba nijoan nola jantzita. Kristona, bai. Oraindik herriko jende askok ez daki, haien kritikak entzuteko, ez nagolako prest oraindik. Eta nik uste jende askok ez zuela sinistuko. Pertsona hori oso
pues herrian oso ezaguna delako, lagun pila bat ditu edo, bueno, eremu sozialean pues, oso ikusgarria da edo ez dakit nola esan. Herrian somatzen zaio badagoela, osea, badu jende pila bat bere inguruan. Eta nik uste jende guzti horrek ez duela sinistu nahi. Orduan jende askok ez daki. Eta ez daki, ni ez naizelako gai. Eta bai, bigarren aldi horretan, kontziente izan nintzen, kontatzen banuen, nire kontrako eraso asko egongo zirela. Gizartea eta komunikabideak ikusi dituzu zu errudun jartzen, baina zuk zure burua errudun ikusi duzu inoiz? Bere momentuan pentsatu nuen eskezaizea bakarri juten etxera mozkorra parrandatik, ez? Azkenean bandejan jartzen ez dakit nola esan. Ez da provokatu nula, ez? Baina bai erreixa jarri niola pertsona horri. Eta gaur egun pentsatzen dut, eta jo, zetunta izan nintzen, ideiaiek eukitzen. Biktima gisa ikusten duzu zure burua? Ez dakit, ni oin hori pasata gero indartxu sentitzen naizenez, igualen naiz biktima sentitzen. Badakit gizartearentzako momentu batetan importantea da hitz hori. Baina ez dut uste emakumeok, bortxatuak izan diren emakumeak hori barneratu behar dutenik. Ze horrek, nolabait, pasibotasunera edo sumisio batera eraman ditzake. Eta justu lana da kontrakoa, ez? Alduntze prozesu horretan, ze aldundu behar dute berriro, ez? Ez dut uste biktima naizenik. Biktima izateak dakarrelako etiketa bat, eta etiketa hori ezin duzu inoiz kendu. Beti zara biktima. Eta ez dut biktima izan nahi. Nik uste, bai izan naizela bortxaketa bat jasan duen emakume bat, edo eraso sexual bat, edo eraso sexista bat jasan duen emakume bat, baino biktima etiketa ez zait bat ere gustatzen. Uste dut ez dela aurrera egitea albidetzen duen etiketa bat. Nik uste guztiz kontrakoa. Anulatzen zaituela pertsona bezala eta sujetu aktibo bezala. Justiziaren oztasuna eta zerrendako kasu bat gehiago besterik ez izatearen indiferentzia. Horiek bizi izan dituzte salaketa jartzean, edota horiek izan dituzte buruan salaketa ez jartzea erabakitzean. Salaketa jartzearen garrantzia beti azpimarratzen da. Baina horrek suposatzen du justiziari eman behar zaizkion azalpenak eman behar zaizkiola. Nola bizi da prozesu hori? Nik pertsonalki gaizki. Zen hori pasata gero tratua justizian aldetik etzan izan bat ere ona. Tramite hutsu bat izan zen. Osea, kartera galduko banu bezala. Orain berriz gertatuko balitzait, nik uste ez nukeela salatuko. Ez dakit, gero inoiz dakizu. Eta uste dut bakoitzak hartu behar duela bere erabakia eta oso pertsonala dela eta bakoitzak erabaki behar duela zein den berak behar duen tramitea ondo sentitzeko. Gai honi buruz, ez dut uste sistema judiziala prest dagoenik bortxaketa bat jasan duen emakume bat zaintzeko. Gogoratzen duzu bulegoan momentura? Bai. Zer pasatzen zen zure burutik? Arrazoi nahikoan azkan salaketa bat jartzeko. Ikusita indiferentzia, ozakit. Hoi da, esaten un jo, igual ez azkatar, ez dakit, iristezea planteatzea berat nahiko arrazoi dauden salaketa bat jartzeko. Gizonezko bortxatzaileak, erasotzaileak eta abusatzaileak ez ezagunak izan litezke, baina ikusi duzuen moduan baita oso hurbileko pertsonak ere. Egun batean joan nintzen beraren gana eta esan nion sentitzen nuen guztia, eta berak oraindik ere esaten zuen ezetz. Bera psikologo batera joaten ari zela,
eta hitz egin duela honi buruz psikologarekin, eta berak oraindik ez duela ikusten ni bortxatu ninduenik. Beste urte bete pasa zen, eta urte luze horretan, behin baino gehiagotan elkartu naiz berarekin, nik taberna batean egiten nuen lan, eta etortzen zen tabernara, eta gero bidaltzen zizkidan mezuak esanez, ikusi zaitut, ez dakiz zer, eta nik ez nion erantzuten. Eta egun batean, kaletik nindoala goizeko 6etan, elkartu nintzen berarekin, eta hor bai esplotatu nuela, hasi nintzen oihuka, eta bere kuadria guztia zegoen aurrean, eta orduan eraman ninduen beste toki batera hitz egiteko lasaiago, eta hor bai esan zidala edo nartu zidala bortxatu ninduela. Baino bere barkamena edo bere niretzat momentu honetan oraindik ez du balio izan. Ez dakit izan den ez nuelako benetazkoa sentitu, edo benetan uste dudalako bakoitzak egin behar duela bere lanketa pertsonala, ez azuta berak zer egin duen, baino bai asumituz berak hori egin duela, eta nik nire bidea jarraitu behar dudala. Ez da giro gauari ea dario. Jarraian ikusiko dituzuen bi emakumeen testigantzak ere identitatea estalita jaso behar izan ditugu. Ezagutuak izatearen beldurrez, biak ere, jendeak epaitzearen beldurrez ere, ziurrenik.